Gaz, ondarrutarra bera, lehenagoko txandan urten da, txapel naranjiaz, eta lehen esaten genuen txapel naranjiaz urteot hemen igerilaxak, bazinela aurre ikuspenan arabera, 24 minuto, ero gitxiagoa ingo leukezen igerilaxak, eta egunon, Aritz. Egunon. Zelan zaz? Ondo, ja bizkate rekuperatu eta, baina, bueno, antza behina, bizkat. Bueno, zelako izan da, ibilbidi, 1.600 metro izan di, zelako izan da, ibilbidi. Bueno, askotan bentzaren dugu 1.600 metro beste, trabede isa batzuk inda, motza guadalata, baina aldabatearre beste intensiade bat zartetza, ez? Eta, ondo, bizkate eksplosiboa era, ez datu egin, konparata. Bueno, zure aurre ikuspenen arabera 24 minutu, ero gitxiago batxeko asmotan zebizen, horra txikurtezu lehoko txandan, txapel naranjiaz, bakizu zeden pora izun? Eskain 26 erdi urtezta, bai pasara enek izan laurrek urtin zeden pora neukan eta ardua bizkate imaginan bir, eta esan egon, nasa aurretik urten, eta ni baino harina bezonak tenetxi, eta atzin gelditzen azenin, baina beste bat egin gantxa, edo nire ritmo segi baldan mueron. Egiz izan bitzupe bai, Aritz, aurreko urteko irabazle izan zen, eta urten irabazle bardin izan da, Goni, Astigarragaku, eta arekin jaben isesko denpori, eta urtenen jabena 2 minutotik gore utzen jabela berape bai, Are komentatu eskun, hemen bare ikusten dela, baina gero hor zirretxosu bizkan naztetara biela. Bai, egin izan bai garrire, lehenako luzin, ja morro pasata, olatuk eta bai asiri garten, eta bai giro mondo genin ja, Saturnan eutzen karateko, hori da bai gartazan bai atzetik olatuk eta atzo manpoko aderrak altzin hartu, ondo aprobetxata. Bueno, ondarruko itxaso azterketa izu, gero badakazu asmoik udan beste itxaso azterketa batzutan parte hartzeko edo? Bueno, momento, Zarautz Moiarri Zarautz eta Getara Zarautza apuntana. Así que Moiarri ondian ikuste bat juego nazen ero ez. Baina, bueno, alaz malaz junde, tranquil, bueno, 2.000 metro hecho, ez? Ez da, desde jun eta debultan berde. Bueno, zoizonak eniako esfortzu atxik eta gaurko etekin atxik. Bertzi.